Siberuko laborariak Mauleko hiltegiaren aintzinean protesta egin dute hiltegiaren etorkizuna defendatzeko. Lehengo astean, administrazio kontseiluak dimisioa eman zuen. Laborariek kontrol zorrotzak eta marixal batekin arazoak salatzen dituzte. Arratsaldeon ikusentzuleok, arratsaldean protesta hori Baionara ekarri dute, jarraian kontatuko dugu zergaitiak eta xehetasun guztiak Nerea Olaso lankideak, baina Miarritzen ere egongo gara, bian marin jardunaldiak egiten ari baitira itsasoarekin lotutako ekonomia urdinari buruz gogoeta egiteko, eta Bizkar Soro ere ekarriko dugu gaurko saiora, argia saria irabazi berri baitu. Ez galdu. Siberuko laborariak Mauleko hiltegiaren aitzinean bildu dira goizuntan, hiltegiaren etorkizuna defendatzeko administrazio kontseiluko kide guztiek dimisioa eman ostean. Zagutzen dugu sumat hiltegi etxidien Frantzia hotan, eta lotxagia mini bat eta administrazionik edo estatik deliberatu dila hiltegien numbre horren apaltzia, beti norma eta dificultate habo administrazioniaike orden. Mauleko hiltegia tokiko tresna baitezpadakoa da hazkuntzarendako bereziki Siberuan laborarien esanetan. Gaur egun zailtasunak handituz doaz hazkuntza sail ezberdinetan, batez ere behietan eta hiltegiak ongi funtzionatzea beharrezkoa dela diote. Hiltegi hoi beharrezkoa zela, gure lurraldien, gure labontxan sustengatzeko eta jarraikitzeko zerbitzu publiko horren indarra. Zailtasun horien aitzinean, etxaldea initzek haien ekoizpenak balorizatzen dituztelako Mauleko hiltegiari esker. Eta kexu dira, afera gertatu zenetik marexalek presio handia egiten dietela salatzen dute, albaitaritza zerbitzuen gehiegikeriak deitoratzen dituzte, isunak ere izan dituztela eta egoera zailean daudela diote. Eta Mauletik Baionara joan dira, etxegarai hitzaitz banderolarekin. Bestalde, Gabriela tal Frantziako lehen ministroak eginiko azken iragarpenen inguruan. Gero, Mercosurrena utzi dute, baina Zelanda berriakin den akordioa martxan da, esne hainitz etorriko da Zelanda berritik Estado frantzesera eta egunat ere, etorriko da ardikia, etorriko da handik, hemen bada ardikia, behaz konkurrantzian izanen da, behaz, hitz ederrak, hemen konkretuki laguntzak espai dituzte unkitzen, eta beste aldetik, hemengo ekoizpenak kompetentzia marima dira Zelanda berriko batzuekin, ez du ezer ulertu Macronek. Elbe sindikatarentzat ez dira aski iragarpen hauek eta borrokan jarraitu behar da. Ekonomia urdina deitzen zaio, itsasoarekin harremana duten jarduera ekonomiko multzoari, eta horri buruzko jardunaldiak antolatu dituzte egunotan Biarritzen. Biomagin izeneko ekimenak Euskal Herria hautatu du bere 15. ediziorako. 2008an hasi zen nazioarteko think tank hau, ideia eta aterabide berritzaileak hausnartzen. L'idée est de trouver des solutions régénératrices et de permettre au Pays Basque, si possible. Ideia da soluzio birsortzaileak bilatu eta Euskal Herriari ozeanoarekin lan egiteko aukera ematea. Sektoreko profesionalekin mintzatuz, lan egin nahi dugu adibidez, energia berriztagarrietan edota algen transformazio jasangarria. Justuki, ideia horietako bat da, Euskal Herrian mugaz gaindiko itsas eremu babestu bat sortzea. Hori oso interesgarria da, eta Miarritzeko udaletxeak egin zigun hori aztertzeko proposamen bat, gudantzen ari gara, eta nik uste oso ekimen polita izan daiteke da, ez? Gainera, mugaz gaindiko ekimen bat izango ditzateke dako, azkenean mundu berdinean gaude, eta ondoan, eta nik uste dut horredako gauza batek guztiontzako eragin ona izan dezake da, eta gu prest gaude horredako ekimenak elkarrekin lantzeko. Adituek begionez ikusten dute halako proiektu bat Bizkaiko golkoan garatu ahal izatea. Parece fantástica la creación de un área marina protegida transfronteriza que coja a toda la zona del País Vasco. Mediterraneo itsasoko eremu babestuen presidentearen hitzetan, ideia bikaina da halako eremu bat sortzea Euskal Herrian, bertako itsas baliabideak babestu eta kudeatzeko bioaniztasunaren eta herritarren mesedetan. De la sociedad que vive en esta zona. Eta mugaz gaindiko izateak ere garrantzi berezia luke. Y esto es uno de los grandes retos que tiene Europa, el proteger su océano. Europaren erronka handitzat du ozeanoa babestea, eta uste du elkarlanan egin behar dela herrialde desberdinen artean. Itsasoak erakusten baitu
du toki batean egiten denak eragina duela hortik milia anitzetara, eta oinarrizko da elkarlana babes horretarako. Es fundamental. Kontsentsu handia behar duen neurria da, ekologiaz gain eragin sozioekonomiko positiboa baitu, eta beharrezkoa baita finantzamendua lortzea eragile publiko eta pribatuen aldetik. Biarritzen, 23 herrialde desberdinetako eragileak ari dira saioetan parte hartzen. Irekiera ekitaldian izan da adibidez, Monakoko Albert Bigarrena printzea, bioaniztasunaren aldeko fundazio baten presidente baita. Ekonomia ordinaren potentziala garai berri bat eragaramatza uste du, aukera handiak sortuko dira, eta horietako anitz jardunaldi hauetan landuko dira. Gizakiak itsasoarekin duen harremana ahalik eta jasangarriena izan dadin. Ikus-entzunezko argia saria Bizkar Soro pelikularen zat da. Argia, euskarazko astekariaren ikusentzunezko saria Bizkar Soro filmari eman diote. Euskal Nortasunaren eta Euskararen zapalkuntza zari da, Josu Martinez, Baiorrin biziden bilbotarrak zuzendu duen filma. Bada 10 egun orain 15 egun Bizkar Soro estrenatu denuela eta 7.000 bat personak ikusi dute eta iparraldean bereziki izaten ari da guk uste ez genuen bezalako harrera bat, ez euskalduna bakarri baizik eta euskaldun izandakoak, frantsesak eta erruz joaten dira zinemetara eta oso interesantea da. Bizkar Soro, Euskal Herriko herri bat, euskaldunen kontrako jazarpena aipatzeko. Nahi dunana egiten du, no? Itzarrak baizik ez ditu. Euskararen borroka baino gehiago esango nuke euskaldunen historia dela, euskara jendearen historia. Kontatzea nola hiltzen den hizkuntza bat. Zeren askotan pentsatzen dugu hizkuntzak hiltzen direla heriotza naturalez edo eta ez, uste dute hizkuntzak hiltzen direla botere harremanen kausaz eta euskararen kasua ere hori dela, euskararen amiltzea, euskararen gutxitzea, mendeetan zehar izan dela, nazioen eraikuntzaren ondorio bat, frantses eta espainol nazioaren eraikuntzaren ondorio bat. Bizkar Soro zonbait urtez filmatua izan da Baigorrin, Pasenafarroako herri hortan 1000 herritar inguru eta 200 aritu dira abentura hortan. Niri gogora eta gorputzera ere bai ekarri diana da, batean asmatutako herri horrek ze gaitasun duen, ustez hildakoa den hori edo hildakotzat emaiten den hori nola bizi daitekeen. Eta ez beti penetik. Avec mes copines, j'ai passé ma vie à être handicapée. Zinemaldian Donostian estrenaldia egin eta orain Euskal Herri osoan ikusliteke Bizkar Soro, emanaldi frango egun hauetan ere Ipar Euskal Herrian ere, xehetasun guziak bizkarsoro.eus webgunean. Magnum Generation, munduko argazki agentzia ezagunenaren historiografiko bat ikusgai da egunotan Baionako Didan Museoan. Magnum Photos agentzia ezagunari eta bere argazkilari ikonikoenari Robert Capari eskainitako erakusketa da. Agentziaren 75. urteurrenean argitaratutako komiki batean oinarrituta. Bertan, 20. mendeko lehen erdian lan egin zuten argazkilari aitzindarien lana ikus dezakegu, egungo munduaren antza handia duten uneak liskatu zituztenak. Robert Capa ezagunarekin batera, adibidez, Magnum agentzia sortu zuten Henri Cartier-Bresson, George Roger eta David Seymourren lanak ere ikus daitezke, baita Gerda Taro, fotokazetari alemaniarrarenak ere. Selbano giratuko naute, lenguzu haien kameren bidez, egiarekiko konpromisoa hartu zuten denek, eta islatu egin zituzten askatasun eta justizia egarria batetik, eta erregimen autoritarion zapalkuntza bestetik. Lekukotza grafikoak, marrazki, argazki eta testu gisa ikus ditzakegu didamen. Baionako herrikotxeak Jean-David Morvan komikiaren sortzailearekin batera eginiko elkarlanaren fruitu.
ditu eramango. Otsailaren 11 arte ikusialko da erakusketa Aturri Ertzeko museoan. Guk irudi hauekin agurtuko dugu gaurko saioa, bihar arte! Ni ez naiz zigorretan